Gaur Angel Rekalde dugu gurekin Navarraldekoa. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Momentu honetan oso sartuta dinamika hortan jardunaldi honetan. Izenburua da Nafarroako ondarearen guneak. Bai, ondarea da, gaia hemen ondarea da. Baina egin dugu gogoeta txiki bat, darmagu 5 urte gai hau jorratzen, ikuspuntu desberdinetatik ez jorratu genuen ondare industriala, paisaia ondare gisa, baita ere globalizazioa, azken finean globalizazioa etorri da olatu bat bezala eta dena arrasatzen edo garbitzen ari da, ez? Eta olako gai desberdinak eta honetan gogoeta txiki bat egin dugu ze garrantzia daukan ondarea baloratzeko nun kokatzen dugun. Nola errespetoz eta bere toki egokian jartzen dugun hori, ez? Hor gogoeta izan da memoria guneak, jorratu dugula urte hauetan, eta memoria guneak daukate punto bat, ez? Pierre Norak teorizatzen zuena, ez? Memoria guneak kontatzen duten, memoria guneak dira historiaren eszenatokiak. Eta orduan, eszenatoki horiek kontatzen dute bertan gertatu dena. Eta nolabait errelatoa transmititzen dute. Pentsatu dugu hori ondarearen alorrean, azken finean memoria ondarea da, ondarearen alorrean gauza bera egin daitekela. Ondarea daukazu adibidez, bardeak, zu bazoaz, ikusten duzu, eta bardeek kontatzen dute bere historia. Hor, izandako lanbideak, hartzantza, eta baita ere, bestelako gauzak eta hori. Eta hori, nola pentsatu dugu guazen, ikuspuntu hortatik, ondare atal desberdinak kontatzea. Eta hori izan da. Eta orduan, jorratuko dugu ondare materiala, ondare inmateriala, amaiur, euskara, toponimia, olako gaiak, baina beti espazioarekin, kokapenarekin lotuta. Eta horretarako egin dituzue hitzaldiak Tuteran eta Iruñean? Gauza gehiago. Egia esan, bi atal daude. Bat, alde akademikoa, gitarra akademikoa, hori egiten da Iruñean, bi egun dira, ostirala eta larunbata, ostirala etorriko da Ibarretxe lehendakari ohia, eta gero larunbata izango da olako jardunaldi, hitzaldiekin eta hori, ponentziekin eta hori, baina gero badago egitarau kulturala, eta zentzu hortan, hortan ja Iruñatik atera geha, segurazki ez antolatuta dago, muga aldera, Pirinetara, bunkerren ibilbidea egitea, olako eskursioa, bisita, gidatuak baita ere, Tuteran esan duzun moduan, han mainguru bat, hango memoria guneak, adibidez bardeak eta hori, ikusteko eta hori, hemen artetako museoa ere bisita gidatua, dantza pelikula eman dugu baita ere, oso interesante, dantza pelikula jorratzen duena da folklorearen transmisioa, ez? Atal desberdinak, eszenario desberdinetan baita ere. Eta Nafarroako memoria gune hauek ez ditugu ezagutzen, esango zenuke? Ezagutzen dugu, ez behar genuen bezain beste, ezagutzen dugu, baina askotan ez dugu ondo kokatzen, hori da gure asmoa. Jakinduri hortan, sakontzea, kokatzea, gogoeta egitea. Ezagutzen dugu, adibidez euskara hor dago. Batzuk gehiago estimatzen dute, beste batzuk gutxiago, badakigu azken legean nola jondiren, baina hori, egin behar duguna, pixkat hori indartu. Eta horretarako, lehen komentatu duen moduan, hor badago gogoeta txiki bat, ez? Inglesek bere momentuan imperio izan zuten, eta imperio hortan sakeo bat egin zuten, ez? Bai Grezian, eta bai han botata zeuden harriak, Egipton, Indian eta hori, hartu eta bere herrira eraman. Eta orduan, beraiek kultuak ziren, eta zen ze balore daukaten hauek. Eta jarri zuten museoa. Eta orduan, egipziarrek eta grekoarrek eta hori, arajun eta ikusi hori, olako harriak gurea dira. Gure historia da. Orduan jabetu ziren, orduan kontuatu ziren, ze balore zeukaten. Toki egoki baten jarri zirelako. Ondo baloratuak izan zirelako. Azken finean hori da gu planteatzen duguna. Jakin behar dugu amaiur baloratzen, eta horretarako arajun behar da, han jarri behar da duintasunez, eta informazioa, eta hori, azken finean amaiurrek kontatzen du bere historia. Amaiur bezala,
beste toki batzu baita ere. Hori da gure asmoa edo, behintzat gure gogoeta. Eta jendeak interesa du toki hauek? Bai. Interesa hori da izan dugun sensazioa, hau planteatu dugunean jende asko hurbildu zaigula, batez ere lehendabiziko momentua ponenteekin. Osea, zuzoaz ponente eta, beraia daukate gai hori jorratu dutelako, adibidez, Zaiz Pezonaga, Herriberako euskara. Eta halako baten egiten diozu proposamena, eta ze interesante. Osea, nik dakidana ikuspuntotatik nola planteatu. Ze interesante. Eta, ikusten duzu, dakitenek berehala, jabetu, grekoek bezala eta egipta ikusi dutenean, hau gurea da. Eta da, formula bat. Orain ikusi behar dugu, publikoak ere, onartzen duen, ulertzen duen, eta hurbiltzen den. Hori da, gure erronka. Eta momentuz, antolatu dituzuen, jardunaldi hauen barruan antolatu dituzuen ekintzetan, nolako harrera ari diren? Bai, adibidez egin genuen mainguru bat Tuteran, hango aretoa bete zan, 40 persona eta gu antolatzaileak eta hori, eta gai desberdinak, bardeak eta euskararen toponimia han, eta jendea ondo jaso, eta gero polemika, debate, oso ondo egon zen. Gero dantza pelikula baita ere aukera izan genuen egiletako batekin egoteko, Urbeltzekin, Urbeltz folklorista da, eta aukera izan zen bera etortzea, gainera dantza maisu batzukin, eta ikusi genuen pelikula, eta gero solasaldia. Pelikula ikustea, zirrara sortzen duen, oso fuerte, oso ikusgarria delako, baina gero, berarekin solastea badauka balorea, ulertzen duzu gauza asko. Igual bestela ikusi eta ze polita, erabate ulertu. Eta jende asko, 100 persona, eta oso bizia, oso interesantea. Bagoaz, atal desberdinak dira, baina horratzean, esaten dizut, dagona da gogoeta bat. Nola hurbiltzen gea olako ondare gunetara. Eta uste duzu geroz eta gehiago gerturatuko garera, eta baloratuko dugula? Ez, nik pentsatzen dut alderantziz. Oraingo joera dela kontrakoa. Globalizazioarekin badaude joera batzuk, eta bata ondare guztia haizea bezala eramatea, adibidez, turismoak eta hori, sortzen duten, olako flujoak sortzen dute tendentzia batzuk. Eta izaten dira normalean, turismoa etortzen da, ikusten du zure ondarea, eta argazki bat ateratzen dio, eta badoa. Ez da sartzen, ez du ulertzen, ez dauka denborarik hor sartzeko, eta gauza bat da ezagutzea bisitaz gauza bat, Donostiko Lakontxa, ze polita, eta banoa, ez daukazu ez erresponsabilidadea, ez konplizidadea, ez ezer. Hor galtzen da. Orduan, guk ikusten dugu oso beharrezkoa dela, kontrako lana, hortan, sakontzeko, indartzeko, eta gure ondarea balorean jartzeko. Joera kontrakoa delako. Eta zuek Navarraldetik lan hori egiten zabiltzate ez? Eta badaude beste erakundeak ere? Bai, hemen Arantzadi, Eusko Ikaskuntza, egia esan, hau Navarralde bezala etorria, baina antolakuntza hortan gaude Eusko Ikaskuntza eta Navarralde. Talde gehiago badaude. Asuntoa da, nola aprobetxatzen ditugun gure sinergia, gure indarrak, planteamendu egokia bilatzen hori da. Baina bai, hemen herri bezala, euskaltzaindia egongo da baita ere euskara defendatzen, suposatzen Baina bai, ikastolak hor daude, bakoitza bere alorrean egiten du alde duen guztia. Gu saiatu gea, planteamendu honetan sartzen, sakontzen eta pentsatzen, nola aprobetxatzen dugun hori ez, dauden indarrak eta sinergiak hori da. Eta esan duzu, hemen ez dugula asko ezagutzen, edo baloratzen gure ondarea? Askotan, gu gera estatu gabeko herri bat, eta zentzu hortan gurea dan, gure identitatearen ikurrak eta olako guneak zokoratuta bigarren mailan daude. Euskara adibidez, hizkuntza badakigu orain dela gutxi, lehen mailan ere ze problemak. Ez da lehendabiziko hizkuntza. Plano guztietan hori gertatzen da. Gernika da Euskal Herria edo gure Euskaldunen erreferente bat. Gernikako arbola hor dago, gure foruak hor zeuden, gero bombardaketa, gero Gernikako arbola kanta eta hori, gauza asko. Baina Gernika kuadroa Madrilen dago.
ez da gurea, naiz eta Picasso bere momentuan pintatu zuenean, esan zuen, demokrazia bueltatzen denean edo sortzen denean, hoi Gernikara joan behar da. Ba ez, Gernikara ez. Bueno, demokrazia ez da, bueno, debate baten sartzen geha, ez? Baina ulertzen ez, gure ondarea ez dago asalgo, landu behar dugu. Eta orain, jardunaldi hauekin, asteburu hontan duzue ekintza nagusiena edo, Bai. Direla hitzaldi horiek? Bai, bueno, aste honetan dauzkagu gauza desberdinak, ez? Adibidez badago bisita gidatua, ostegunean, badago komiki baten aurkezpena, eta komikia da nolabiteko tradizioaren gogoetak, eta hori kasu honetan komikia da Zugarramurdiko emakumeen nola izan ziren sorginduak eta gero epaituak eta erreak izan ziren, Zugarramurdiko prozesu famatua, eta gero bai asteburuan daukagu jardunaldi bera, ez? Gure asmoa da ponente indartsuak ekartzea, Ibarretxe lehendakari hoia, alde batetik, Lizarrako estatutuari buruz hitz egitea, badakizu, 31an Lizarran gauzatu zen, eztabaida bat, Errepublika garaian nolabiteko estatuto bat sortzeko lau lurraldekin, Nafarroa, Gipuzkoa, Bizkaia eta hori, ez zen aurrera atera, baina bai bere prozesua izan zuen, eta bueno, azkenean hori gerra garaian bere gauzatzea izan zuen, baina bueno, hori sortu zen Lizarran, eta orduan Ibarretxek hori kontatu, aztertuko du. Baina gero bestelako gaiak badaude 3 atal jardunaldi hortan, eta 3 atal deitu diogu nolaiteko eszenatoki desberdinak. Bata izango ziren mugarriak, berezko tokiak, Done Jakue bidea, Amaiur, Euskera, ondare garbiak eta beste bat berria guretzat, emakumeak historian izan duten sareak, baita ere, emakumeak askotan hori ez da hartzen mugarri bezala, ez? Baina emakumeak transmisioan, ondarearen transmisioa eta kontzientzian eta kulturan kriston papera jorratu dute beti, ez? Eta modu desberdinetan, kantekin, adibidez, kanten transmisioarekin, edo askotan iturrietara joten ziren garbitzea, eta euren artean zeukaten nolabiteko sareak. Baina beste alor batzutan baita ere, gerra garaian emakumeak sortu zuten espien sare bat, famatua. Alaba doktorearen sarea gero famatua detenitu zituzten eta Alaba doktorea hil zuten, hiltzera kondenatu zuten, baina emakumeak egin zuten sare hori. Bueno, holako bai. Eta 3. mugarria izango da Iruña. Iruña da beste atal bat, hemen izan zen Arturo Kampion, eta berarekin sortu zuten monumentoen komisio bat, eta gero Iruñeko harriak eta hori, atal desberdinak, baina 3 mugarri horiek. Emakumeak, Iruña eta gero mugarri horiek. Horiek dira atal desberdinak. Eta norbait interesatuta balego parte hartu dezake edo? Bai. Bueno, lehendabiz, jardunaldi hortan, ostirala eta larunbata, ostirala modu irikian egingo da. Ez dago problemarik arajuteko, tokia izango da, espero ezagun tokia denentzako egongo dela. Hori bai, larunbatean parte hartzeko jardunaldian izen eman behar da. Zer da, jardunaldi itxia, eta antolaketa behar du, bazkaria, eta horretarako Navarralde telefonora deitu eta izena reservatu eta dana. Nahi batzu eman guzut, 944-2-1-1-0-7. Oso ongi, primeran horrela, norbaitek apuntatu nahi badu? Hori da, bestela ikusi telefonoa edo webgunean eta hori beti zuzenean posible da egitea. Eta gero, hurrengo astean ja amaituko dira jardunaldi hauek? Bai, badago oraindik hurrengo astean igandean bisita gidatua da eskursio moduko bat, bunkerren ibilaldia egitea, horretarako autobus bat eta hortan ere izen eman behar da. Auritzeko bunkerren ibilbidea. Han, bertako jendea, bertako historialari batzuk sortu dute olako tokiak, badakizu, gerra garaian, Franco gerra irabazi zuenean, pentsatu zuen, igual aliatuek, nola gerra jarraitzen zuen Europan, gerra amaituta, igual erasutuko ziotela, eta horretarako muga
itxizun neurri baten egin zuen nolabiteko defentsa muga bat, eta bunker pila, 100, 1000 inkluso, eta oraindik hor daude, eta bueno, tokiak hor daude, eta horrek ematen dizu aukera garai hartako historia ere pixkat berriro kontatzeko, esaten duguna. Memorioguneak kontatzen dute bere historia, hemen daukazu. Ondare puntu hauek, diskutible batzutan, esatezu igual hobe aztea, bueno, jakin behar da ze kantatu da. Eta gero etorkizunera begira jarraituko duzue halako ekintzak antolatzen? Bai, hau 5. urtea da, eta konturatu geha hemen gauza asko daude jorratzeko, eta esaten duguna, gaur egungo sistemarekin gai hauek daude pixkat kolokan. Orduan, horretaz pentsatzea eta indartzea eta sakontzea beharrezkoa da. Guk ikusten dugu, adibidez aurreko urtean, zentratu ginen, hirien ondarean. Eta hirien ondarean nun kokatzen da, batez ere nun konzentratzen da, Alde Zaharretan. Hor, auzoko jendea, negozioak, turismoa, dena hor kokatzen da, hori da, lapiko bat, hor irekiten, zer egin, batzutan, parkin bat egin behar da, dena pikutara, hor dago, ondarea eta bizitza, noraiteko kontrasana, eta sistema, globalizazioa, gai hauekin oraindik badaukagu errekorrioa. Ez dakit bukatzeko zerbait gehiago esan nahi duzun, eta besterik gabe. Gonbidatu, hor dago, interneten dago egitaragua, eta gonbidatu, azken finean, holako gozak denen artean. Bestela gertatuko zaigu grekoei eta egipziei bezala. Ez dakigula zeintzu garen, eta egun baten joango gea New Yorkera edo holako toki batera, eta esango dugu, txapela bat, euskaldunena, hori nire herriarena da. Bai, han enteratuko gea. Mila esker, Angel. Zuei, eskerrak, holako aukera emateagatik, azken finean hau jakin behar da, zabaldu behar da, eta eskerrak. Eta baloratu, ikasi baloratzen. Hori da, eskerrak asko.